beti zela igerian, bueno, faktore garrantzitsua izan zen, ez, azteko, zeiko talde etxo bat osatu ginen, eta gero danak genekin bizikletan hori ez, gogortasuna eta ez genekin nola joango zen, azkenean batea aguantatu ginen, atzian abantaiateaz eta gero korrika gure artean erabaki izan. Batez ere, azken emaitza hau eta denboraldiko azken zatia, ez? Lehenengo zatian lehiaketa asko galdu nituen, lesioengatik, eta, orduan azkenengo parte honetan freskoago iritsi naiz, ez? Eta nabaritu lehiatzeko gogori oraindik naiz eta urria bukaera izan, ene honerreta, ez, gogoan egan oendikan lehiatzeko eta entrenatzeko, ez, eta orduan freskotasun hori gerri detela. Urrengo urtean, mundiala azten da, hasiko da maiatza edo apirila da maiatzan uste dut, eta gero azten gera Rioko jokotarako zailkapena hori ekainan azten da puntuazioa, ez, orduan 2014ko ekainetik 2016ko maiatzera, hor dia dana lasterketa danak, kalkulo matematikoekin, ez, eta berriro sartzen zea fase gogor batean. Azkenean dia 2 urte oso, azkenengo 2 urte, gaindikan olimpiadan baino, azken momentu arte, baina 3 denboraldi dira, ez, olimpiar joko batzu bukatu eta urte bat da, ez dula balio puntuazioak, baina gero urrengoan, datorrenean, 14an, azten dira orduan da 14ko denboraldia, 15ko denboraldia eta 16ko denboraldi osoa, ez, eta azkenean gaude denbora guztian puntuei lortzen.